zaude bildu gaitezen denok eriaren alde. Topa handi eta goxo bat, atsegin bat, eman nahi diotnik Iruñako udalari, diktadura frankistak eginiko gizateriaren kontrako hilketen kontra, kereila kriminal bat onartzeagatik, nik uste du oso txalogarria dela Iruñeko udalak emandako hartutako erabakia. Gora Iruña! Gora! Gora Iruñeko udala! Independentzia askatasuna, gora Euskal Herria, gora herri askea. Pasaden legealdian Peperen gobernuak eta bere fotokopia fidela den auzitegi konstituzionala, Nafar Parlamentuak hartutako 15 lege, ez 14, 15 lege bertan bera utzi ditu. Eta zer esaten zen, zer arautzen zen lege guzti horietan, ezen agertzen, ezen eskatzen monarkia edo armada espainola deseustatzea, ez. Polita agian izango zen hori, baina planteatzen zena zen gure herria, gure jende xumeek duten interesak defendatzeko gauza polit batzuk, gauza on batzuk, kopago sanitarioa ez egitea, etorkinentzako osasun laguntza ematea, frakinik ez izatea hemen Nafarroan, funtzionarioek paga extra mantentzea eta etxetik dauden jendea hortik ez ateratzea, lege guzti horiek onartu egin ditu gure parlamentua eta bertan bera utzi ditu Peperen gobernuak eta auzitegi konstituzionala. Que hable Navarra, que decida Navarra, gora Nafarroa, gorria, morea eta berdea!